Aprilaren 28 berri batean gaude, aurten ere lan osasunari dagozkion datuak oso txarrak dira. Esan dezakegu gainera Euskal Herrian datuak txarrak baldin badira, Nafarroan nolabait azken hamarkadetako heriotza-tasarik altuenak pairatu dituela lan istriputan. Joan zen urtean, 2024an, 64 hildako istripuz izan genituen Euskal Herrian eta horietariko 26 Nafarroan izan ziren. Lan istripuei dagokionez, larritasun ezberdineko lan istripuak 102.000 lan istripu izan genituen Hego Euskal Herrian ofizialki onartuak. Salatu behar dugu, datu ofizialitatik haratago istripu asko onartu gabe gelditzen direla. Eta batez ere laneko gaixotasun asko gehienak onartu gabe gelditzen direla mutualitateen joko maltzurrari esker. Egoera guzti honen erdian, patronalak lortu du absentismoaren inguruko debate maltzur bat eratzea, eta esan dezakegu, gero eta gehiago aztertzen degunean absentismoaren inguruko debate hori, esan dezakegula patronala bera dela absentismo eragile nagusia gaur egun Euskal Herrian eta bereziki Nafarroan.